Urrutik oba soan, antxe bizidira, solas eta jira dira. Pochokiak! Berrapatuko zaituzte, bai hori xe! Egiten denazken gauza baldin bala ere! Inork ez du aukituko gure erriska, eta lasai bizi gara. Gure janari pochoki garriak jaten, gugauta eguna beste! Pochokiak. Aste handitzailea. Onartu beharra dago hau dela aspaldiko lehorterik handiena. Beroak garuna eta azak zimeldu dizkit. Eskerrak ezin duen okerra gora egin. Hau beroa, laster naiz, urtuta. Lotarako ere, beroegi egiten du. Jateko ere, beroegi dago. Badakit nola gainditu bero hau. Pitxerka da bat potxoki masustazuko prestatu eta denen artean banatuko dut. Ez! Ez dago potxoki masustarik? Potxoki masustarik gabe, potxoki masustatzukurik ez. Ondo ateratzen bada, odei txikiak odei handi bihurtuko ditut. Eta orduan euria egingo du. Ui! Oh-oh, lasai adizkide, zaude! Ei, zaude askatu, gilditu, nire edabe magikoa rapatuko bandu. Ongi, nahazte handitzailean bat dabil. Horaino daiekin erabiliko dut. Uau, nahazte horrekin bere ala aziko lirateke potxokin masustak. Piskatxo bat besterik ez dut prestatuko. Indartxu, benetan eskertzen dizut nire lorak egitik harri hauek kendu izana, batez ere bero honekin. Horratz! Zein dartxu azare! Nik egin izan banu lehertu egingo nintzen, agur! Laster potxoki masustazukua edukiko dut eta dena niretzat. Doi! Doi! Orain gehiago prestatu beharko dut. Hei, ze gertatu da. Agian ametxetan ari naiz beroagatik. Hei, ez da ametxa. Bai, potxokieta! Nola egin dut lehen? Txikoria belar pixka bat? Zuaitzetako apoaren izerdia? Potxokieta, potxokieta! Neba, norbait dator! Potxoki aita, ni naiz, indartxu! Ireki atea meserez! Indartxu, ez dago horren besteko izkan bila. Atera, beharrik... Monstra bat da! Non dago potxoki aita, jakintzu? Haren laguntza behar dut! Potxoki masusta muñoan nengoen atzeden hartzen, eta... Potxoki masusta muñoan? Bai, eta bat batean zerbait erori zait gainera, eta... Zerbait? Hautsaren moduko zerbait? Bai! Oh-oh! Orain potxoki aitari esan behar diot nire tamaina normalera itzul nazan. Itxaron, ez dago potxoki aitari esan beharrik. Zera, begira zure ingurura... Guk ametxetan bakarrik egin ditzake egon gauzak egin ditzake berak, ez da, potxokiok? Bai, noski! Munduko potxokirik indartxuen azara. Bai, arrazoi duzu.
Orain hemen batean kenduko ditut potxokinaren lorategiko harriak. Kontuz, indartxu nire lorategia! Ez zaitez kezkatu potxokina, potxoki handi batentzat auskeria da. Nola hasi da hau guztia, jakintzu? Ba, misterioa dirudi, ez da? Ai! Tira, potxokina, zer moduz dago? Ei, nire etxea! Ez ditut neure indarrak ezagutzen, no? Guazen potxoki aitaren bila! Itxaron, potxoki aita kanpoan da negozio kontuetan, eta ez dugu eragotzi behar gure arazotxoekin. Zer, arazotxoak? Eta orain, beti egin nahi izan dudan zerbait egingo dut. Gargamela rapatuko dut. Ezpa! Itxaron, indartxu! Etzazu horrelakorik egin! Gargamela riskutsua da! Orain ez, orain badu bere pareko bat! Ez zaitezteke eskatu ezergatik, ondotxo dakit zertan arira izen! Nahikoa da! Potxoki aitaren bilenoa! Bai, bai, guazak! Monstro bat sortu dut! Gorrotu dut eguraldi mota hau, eguzkitsua, dizdiratsua eta alaia. Horrelako egunetan, potxokin azkagarri hoiek ondo pasatzen dute! Izaki txikiar bujagarri hoietako bakar bat atzemango banu, irribarreak enduko nioke aurpegitik! Geldi harta burua, esan diate zeteteko neuru burua zerrukitzen ari naizenean! Zer da hau? Ametxetan ariko nahi. Zureak egin du, Gargamel! Potxoki, zu handia izango zara, baina ni handiago naiz. Eta zer? Atzeman zaitut! Ze uste duzu zukero? Alferrik ari zara oiuka beraz isildu, nire herrizkara eramango zaitut preso hartuta. Hori da zuk! Zure herrizkara? Entzun didazu, orain guazen! Atzeman egin hauzu, ez idazu minik egin! Mia? Hormako zaku handi hori hartu baino lehen, aske izango naizela espero dut! Horain biok zauzkatet! Bai, alaxe gauzkazu! Azrael, segi jokoari, herrizkara sartzeko doako txartela duk! Katapulta prez, potxokieita! Ederki, iaio! Ea odeiak handitzen ditugun eta euriak hartzen duten. Potxokieita! Potxokieita! Zatoz, potxokieita! Zer duzu, potxokina? Indartxu erraldoi bihurtu da, eta... Erraldoi? Bai, eta Gargamel atzematera joan da! Badirudi norbaitek nire formula erabili duela. Guazen herrizkara! Ai, ene, izugarria gertatu da, eta den-dena nire erruz. Zure erruz? Beraz, egia da. Potxoki aitak jakiten duenean, ikusiko duzu. Potxokiok! Amaitu dira arazoak, begira zer dakardan. Gargamel! Azrael! Ez duzu ezertan beldurtu, eskutsez atzeman ditut, eta behin betiko gainera. Gogorrarena egiten, sekula aztuko ez duzunik... Ei, horrek ez du balio, utzi irteten! Eta orain gainerakoak, Azrael! Potxoki aita, zer egin behar duzu! Honek sortu dizkigu arazoak eta agian honek konponduko dizkigu. Bizkor egin behar dugulan potxokiok, hau egin dezazuen nahi dut. Azkenean denok nireak zarete. Azal! Joho, hemen gaude, ez etxarrapatu! Miau!
bada raiotzen ari zaizkik, Azrael! Ezin alditu ke potxoiek harrapatu! Azrael! Hemen gaude! Dena prest, jauzi! Azrael, adarra jotzen utzi diek! Artaburu galanta izi! Baldarkeria hori ez duk zigorri gabe geratuko! Gainera, potxoki guztiak neuretzat hartzea erabaki diat! Baina, Azrael, ez, Azrael, txaltxetan ari ninduan. Potxoki batzuk emango dizkiat. Tira, potxoki mordoa. Potxoki guztiak... Ikusten, barrez ari nauk! Baina laster, oiuk hasiko nauk! Indartxu, hauts magiko honek normaltasunera itzuliko zaitu! Eskerrik asko, potxokiaita. Aspertzen hasian nintzen orgoian bakar-bakarrik egoten. Arraeli dagokionez, denborarekin bere tamainara itzuliko da. Baina aurretik Gargamel herriskara ez itzultzeko bezain urrutira bidaliko dugu. Eta orain hau txukuntzeko ordua da. Jakintxu? Bai, potxokiaita. Hemen hau zu, potxokiaita. Zera, zuk hain argia izanik. Ezingo altzenuke asmatu nahazte garbitzaile bat honen ordez erabiltzeko. Beste nahazte bat? Ez pa! Ez horixe! Nola usartzen zara jakintxu? Txantxetan ari nintzen! Lagundu, potxoki aita, lagundu! Uste dut aurrena garbitu beharrekoa, portaera duela. Eta nik uste dut arrazoi guztia duzula, potxokina. Lagundu! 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 Eguraldia potxokitzeko makina. Guau! Ia lo geratu nintzen! Gaurkoa egun handia da, potxokien pilnik eguna! Oh, lastima! Euriari du! Gorrotu dut euria! Horgatxoa garbitzen dudan bakoitzean euria! Nire lixiba guztia guztitzen ari da! Lasai, potxokina, nik lagunduko dizut! Eskerrik asko zure laguntzagatik! Ikusi alduzue! Ez alda sekula ikusi duzuen. Orain ontziko dakari du. Beti berdin, potxoki guztiak eguraldi ezkeixatzen, baina ezin ezer egin aldatzeko. Itxaron, eta eguraldia potxokitzeko makina ginko banu. Iuhu! Nire asmakizunik handiena izango da. Azkinean eguraldiak kontrolatuko dugu. Aizu, jaio, norazoaz? Errota zarrera, euria gelditzera! Noski, jaio, noski! Tira, dena prestago! Kaixo, potxokieta! Ze, makina berria, iaio, zertarako da. Erakutsiko dizuek, pinika egiteko aurik egiari du eta eguzki pixka bat eskatuko diot. Horra, piknikerako eguraldia proposa. Egia esan, zure makina hori harrigarria da, jaio. Baina ez dakit oso zurra den naturarekin jolasean ibiltzea. Lasai, potxokieta. Aurrerantzean eguraldi aldatzea erraza izango da. Ongi da! Jartzazu makina eguraldi honean eta piknikera joango gara. Hortu zuen!
Agur, agur, adiskideok, urruntzea gauza atsegina da. Ez altzatoz piknikera, poeta. Ez, ez, hemen geratuko naiz eta oda bat idatziko diot eguzkiari. Nahi duzun bezala. La, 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 la. Gutxienez ureztatzeko modu errazagoa balego. Itxaron pixka bat. Bai, pentsatzen jarrita badako modu errazagoa. La, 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 la. Hauzileko ederra gure piknikerako. Zure agarria da. Lehen bizi bainatu. Gero atxeden hartu. Gero jan. Eta atxeden hartu. Ez duzu euritako horren beharrik izango. Nik uste dut hobe dela seguru ibiltzea gero da mutzea baino. Eguraldia aldatu egin daiteke eta... Ez, nire makinarekin, ez. Hitz ematen dizut. Laster arduratuko naiz nire letxuga txole horrez. Palanka honi eragingo diot aurrena. Oda bat eguzkiari. Eguzki loriatxua, bero eta distiratxua. Makina hori aurrera pauso handiera nekazaritzaren zat. Euriak poema ondatu dit. Eguraldia potxokitzeko makinaren kontua izango da. Kontrola potxokituko dute guzki posiziora. Ikusten potxokia eta zaparrada iragankorra izan da. Esan dizut makina ondo ibiliko zela. Borrotu dut makina. Kakazarra! Euria egiteari utzi dio. Euri jasa posizioan jarriko dut oraingoan. Bigarren saioa. Eguzki loriatxua, bero eta... Distiratxua, hau ikusirik bero bolada eskatu beharko dut. Oh, onela bai landaretxoak, bapo aziko zarete. Nork nahi ote du beroa? Hemen txebertan errezitatuko duto da berriro eten enazaten. Eguzki loriatxua, bero eta distiratxua. Atarra jo didate. Poeta, zuk mugitu dituzu makina horren kontrolak. Alaxe egin dut. Eguzkiak eragin argitarria baitu nire poesian. Ba, nik eragin bustigarria behar dut landaren kan. Ez da pentsatu ere. Ni nengoen aurrena. Atx! Kentu poeta esku horiek hortik. Hau zortea, ezin atertia zabaldu. Atertu egindu. Berriz ere trabatu eginda. Uste dutxe eta zunen bat edo beste airean geratu zaizula eguraldia potxokitzeko makinan. Nik enbia nahi dut. Eta nik eguzkia. Euria esan dut. Eguzkia. Euria. Eguzkia. Oh, euria. Eguzkia. Bapatean izugarri berotu du. Tira, eguraldia proposa baino hartzeko. Koazen, azkena beroa baten. Izoztuta dago. Nire izatxa ere bai. Tirande, badu bere alderdiuna patinatu egin dezakegu. Eguzkia. Euria. Eguzkia. Euria. Eguzkia. Euria. Hau gehiagizkoa iruditzen zai. Beldur naiz eguraldia potxokitzeko makina zeharona aztu ote den. Ez kezkatu, potxokia eta. Erriskara itzuli eta berehala konponduko dut. Denok itzuliko gara. Hau ez da inorentzat segurua. Eguzia, eguzia, eguzia. Beldurra? Makina zutan dago. Itzali egin behar dugu. Trabatuta dago. Zerbait egin behar dugu gauzako gartu baino lehen. Potxokia itari esango diagu. Enuen sekula ibaia ainatzita ikusi. Hemen datoz diaio eta gainerakoak. Eskerrak. Zatoz bizkoriaio, zure makina da. Zer du?
Tira, estaba ira txiki bat izan dugu, eta gero kontrolak pixka bat mugitu ditugu. Bai, akurtxo bat besterik ez. Eta gero makina pikin bat ondatu da. Banekien, ez zaitezte hor geratu, guazen kopotzera. Kontxu zen borro horrekin. Urrundu zebiti, guazen hemendik. Utsira jo, atirako zeintugu! Dino batera potxokiok, dira! Dira, gogor! Ibaia zeharkatzeko beste leku bat aurkitu beharko dugu. Bidaia gogorra izango da eta denok batera joan. Eguraldia etengabe ari da aldatzen. Horrexegatik ekarri dut nik euritako hau. Ez da inoiz urregi jokatzen. Nik beti esaten dut hobe dela seguru ibiltzea gero da mutzea baino. Itxaron! Euriak egia blai egin gotit! Hei, nork itzali du argia? Lasai denok, behen lainoa da! Ene jainkoa, ze trinkoa den! Alaxe da! Zopa bezain lodia! Zopa? Asko, gustatzen zait... Aizue, zer da zarata arraro hori? Nik ez dakit. Ez ustea! Lokatza da! Gorrotu dut lokatza. Zuzenketa, izoztutako lokatza da. Gorrotu dut izoztutako lokatza. Ikusi ozue, bere alderdi ona. Orain nire makinak ezin du gauza txerrik egin. Ei, ei! Zean izinen esaten jaio? Etxera joan nahi dut. Ez gara inoiz itzuliko. Zure eta zure makinaen errua da guztian. Eta poetatan nekazari dena ez? Ni errugabea naiz. Ez, nekazari da benetako erruduna. Ah, bai? Bai. Ixo! Badugu nahikoa arazo bestela ere. Orain zintzoak izan eta jarraidezagun aurrera. Ai, beroak nago. Orain, hotzak akabatzen dago. Orain berriz... Beldurrez! Nire makina gaixoan, ikuste baino kerrago dago. Egun aldia berriz aldatu baino lehen iritsi behar dugu. Ez etxipo jokiok, gutxi falta da. Tira, iaio itzaltzazu. Alfrida, potxokieta, trabatuta dago! Ai, banekien gureak egin du! Hau erabiliko dut! Ei, nire aterkia zer egin diozu! Ah, ideia aparta, jaio! Atzera, denok atzera! Eguraldia potxokitzeko makina. Badakit zein gogorra izan den zure asmakari handien asuntxitzea. Baina aurrerantzean ez dugu inoiz natura behartu behar ondorioa kontuan hartu gabe. Noski potxoki aita! Itzuli dira egun zoriontsuak. Ai, egia da potxokina, zein ederra den eguzkia. Ah, bai, eta nola amaituko dut nire oda euriari. Horrela hobeto! Tira, ekologiaren aldetik zentzuzkoa da.